Etxeko atarian bertan, miaketari buruzko deklarazioaren azpian egina zen lehenbizikoa, 1974ko azaroaren 27-koa. Izuaren eragina baino gehiago, luma erabiltzeko trakestasunak deslerrotzen dizkio banan-banan tasututako letrak. Urrengoa, 241 komandantzian ziur asko, atzak artean minbera, baina kartzelarako bidean torturatik libratzearen pozez eginikoa. Ez edozein modutan egina. Demora hartu eta izen deiturak argi idazteko, bere buruaz arro legokenaren konplazimenduz edo arretaz behintzat. Norbaitek izen deitura horietan gizonaren astarnak aurkitu nahiko zuela jakin balu bezala. Horrengoak epailaren aurrean eginikoak dira. Solanatarrak zuritzeko adierazpenetan gehienak. Eskua egokituz doakio lumari, alaia da idazkera, jai eguna baita tramite eguna. Perfektua da izen deiturak erabat inguratzen dituen elipsea, gero eta errazdagoa eta xuera, nabari da luma aize lerratu zela paperean. Biztan da izen abizenak dotoreago jartzen saiatu zela. Judizioaren garaikoetan batez ere, bi lerrotan kokatzen baititu. Errubrikaren elipsea zirkunferentzia bilakatu delarik. Era horretakoa da azkena. Ila aurreko gau luze hartan egindakoa. Danielen elea behera, eskuinetik ezkerrera eroria, azpiko zabalegiren zetaren bila, eta lehenbiziko aldiz falta dira gainerako guztietan marra biribila gurutzatzen duten bi marratxo paraleloak, grafologoek diotenez, nitasun aula indartu nahia salatzen omen dutenak. Atzerakusleaz jarraitzen zuen, behin eta berriz, idazkera hura, 26-27 gaueko aztarna ia bakarra, ala haren atzi zostuak ukitzen zituelakoan, edo areazkoak. Gau hartaz idatziriko pasarte ezagunak dioen bezala, eskaintzen dioten luma hartzean, areazkoak sentitzen ditu atzak.